izketan, zertaz izketan engetan, lehenengo esango dugu, zilegi dela, ez? Ur jabeak, bere terrenoan, aprobetxamento masiboa atatzia. Baina jakin behar dugu, basogintza industrialak kalteak sortzen duela. Orduan, guk begiratu behar dugu administrazioa eta administrazioak egin behar du ponderak eta hori ez. Gizarteak ezin dugu galtzen erdetzen. Ikusten dugu, zela daukaun energia krisia, baina ikusten dugu baita ere zela daukaun biodibertsitate krisi handia. Eta tartean daukau uraren falta. Ikusten dugu peninsulan zelako lehorte ikaragarria dauan, baina gure area jatzen dugu. Eta etorkizunerako garantizatu behar dugu esakulako falta, esagun falta gura, basogintza politika egoki bat. Orduan, jakintza badaukau. Jakintza investigadore asko doz, universitatea daukau, foru aldundietan aditua daukau, baina gertatzen da, Gipuzkoan behintzat, eta pentsatzen du Bizkaian berdina esango dela, konserbazioa eta lehen sektorearen produktibotasuna bultzatzen duen sailak esku baten dagoela. Foru aldundian daukau ingurumen saila, gaur egun sozialistak eramaten duguna, eta lehen sektoreko produkzioa bultzatzeko EAJak eramaten duguna. Eta basoen konserbazio bat du lehen sektorea bultzatzen duan eremu horretan. Eta ez daka logika handirik. De hecho, ingurumen sailak daka egin da sare berdea, infrastruktura berde, jartzen duen lan bat oso ona, hor kontuan hartzen dugu korredore naturalak, higadura arrisku handia daukaten eremuak, akuiferoak betetzen dian eremuak, errekabazterrak, guzti hori derrigorrez babestu behar dugu eta planifikauta dago. Zel egin behar da ere bai. Baina, kudeaketa hori beste sail batek eramaten dugu. Orduan, gure lana esan behar da herrietan, arau sozioariak berritzen dianian, o plan territorial sektorial, behan hasi da horren berriztapen saioa hasi da, egin behar dugu plangintza hori itxastiekela derrigor legeak agintzen du, baina batzutan ahaztu egiten dira. Planifikazio horretan. Herrien bakoitzak ere bere arauak egiten duanean ikusi behar du hortikan aparte herri interesak bere urre marian alde egiteko, etorkizunen ez dakigu zer gertatuko da. Hori babesteko ere egin behar da lanketa bat. Eta orduan herritarrak esan behar gara hori bultzatzen dugunak, ez? Eta ponderazio hori lortzea gaur egun forestalistak daukate egite guztia, zango du forestalistak babestuta duelako administrazioekin, eta administrazioak forestalistak dialako. Eta orduan, gizarteak egin behar dugu, kalte horrek, sortzen duen kalte horrek, danon bizkarrean esan bitzeko, eta batez ere gure atzetikan etorriko dian euskaldunak, haren bizitza ez baldintzatzeko. Daukagu baita ere, Eusko Jaurlaritzak egin da plan forestala, 1994-2030. Horretan, aipatzen da, jarri behar diala, 120.000 baso babesle, 120.000 hektaria baso babesle. Akuiferoak betetzen dien eremuak, errekabazterrak, maelak dozelekuak, jendeak hortikan urkulu adibidez, Axola, horren inguruak, ur garbiak eta kalidadezkoak esateko, horren inguruak, 7 urte falta dira plangintza hori bukatzeko eta gaur da eguna, hektaria bakar bat ez dela izendatu baso babesle. Errekaso inguruak oso garrantzitsua dira ur kalidadea ona edukitzeko, gero badakigu lurrak materia organika baldin badarama bere barnean klorazio prozesuan garbitzeko materia organika horrek reakzionatzen dut kloro bakin. Eta sortzen dira produktu oso toxikoak gizakientzat. Kantzerigenoak eta abar. Orduan, zenbat eta ur garbiago eta materia organiko gitxiago edukitzen badeu, filtrazioak eta gauza guzti horrek asko zen merkeago izango dira. Azkenean, koste gitxiago edukitzen badeu ur horrek. Bintzat,
herritarrok daukaguna da, hurbilen daukagun administrazioai, hemen gaude esatea, eta ze bide hartu behar duen esatea. Porque beste aldetikan, izango dugu industria forestal produktibistak, tiraka eta tiraka